Badiar dugu Deba Ibarreko Euskara Elkarte bat dugu eta 2003 garren urtez geroztik Euskal Herri osoko Euskararen ahozko ondarea jasotzen eta digitalizatzen dabil. Oso interesgarri iruditu zitzaigun garai bateko bizipenak eta hizkerak jasotzeko proiektu hau. Izan ere, azkeneko 50 urteotan Euskara batuaren eraginez eta Euskara eskolara edo beste zenbait eremu formal aldetikan iristearenaren eraginez, tokian tokiko euskera bizia, euskera gatz eta piperduna, berdintzen eta bereizgarritzat galtzen joan izan da. Eta orain, ahotsak.com proiektuari esker Urretxu eta Zumarragako garai bateko euskera edo bertako historiak, tradizioak, ohiturak, lanbideak eta bizimodua aztertu eta ezagutu nahi dutenak material paregabea izango du bere eskura interneten. Kaixo, arratsaldeon danori eta eskerrik asko etortzearren. Azkenean, hainbat elkarrizketa egitea herrian, helburua da herriko euskara jasotzea alde batetik eta baita herriko historia jasotzea. Historia eta lehengo ohitura nolakoa zian eta gizarte asko aldatu da denbora oso gutxian eta guretzako askotan harrigarria dira zuek kontatzen dituzuen gauzak, ezta? Eta orduan pentsatzen genuen oso importantea zala hori jasota geratzea. Ondorengoek jakiteko nola bizi izan zinaten zuek. Eta zueri egindako grabazioekin bideo bat prestatu dugu eta bideo hori ikusiko dugu lehenengo eta gero beste azalpen batzuk emango ditugu. Gregori izan esatzen duen, beste gozokik eta dut esanak, barberi bat ebai, eta beste bi motitzarre bizizien, non sustokik eno, dutan arrakusetan. Han, ote ginen kopiatzen, pintxok, ui, que bonito, esto, aquello, kopiatzen, ote ginen pintxok, eta beti pintxok errein bat ekartzen duen. Ba, Isabel, beti hota, aldamnean ez tankoare, bai, gero bestaldean zion, denda bat, del trabarino asmanita diskoa, eta hor zion, ugalden ikusi beritan batzak, zeren lorak, aldamenen panaderia albizuana, albizu eta lan panaderia, astu eto zuntzaren basarriti, zuzen. Ni zein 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 gozulten ez ban, eta nik gogoratzen ez horpak nola torzien hemen, karriztako zezela, hemen frentien, hemen guzti berokin jo, frentien. Baina, gozti, goitu era, ez da izen egio zein zemen edo hemen dikoran, gozulten nik gogoratzen ez burdu nola behar unien hemen, bai. Hemen frentien, berokin jantza da gero notizia, papatxuti, hankain gara zentzen, erdea zan, norbenzido, hori. Urbenetik hartu zen zapata dut, gona zen zapata dut. Baina, kontinu, gomazkoa. Hama, que un batin, larreak inerrezi, inerzetxe. Eta inerzetxe, larreak moldere, eta gure amak, ratue, goizitan eskola bian duen. Esneko hartitzu ze, larreako esneko hartitzu, eta gero eskola jo. Eskolatik, beti behan du bihartzen nintu. Zazpi urtekin, zein gano, bat zazpi urte, febrero nahi. Eta burro gotu beren, behar du nintu nintu. Bazarra eskotan, hori zan egitu da, ikulua. Eta gero, kainio parean, hori garoa edo belarra edo, eta beti bat aldea. Bestaldera, egoaldera, bizilekua eta gainen, hori, harta ganbara eta babarruna eta lorja. Grupoa, timil esakertzera, areke jotzatza. Eta gu behin nazunar hartu egin, izati bandako zondoa jotzen zen. Baina prozesietan, bi herritan biltzen ziren bandak. Jakina denez, ahotsak dugu, proiektu honen izena, eta gaur hemen izan dugu guk, emaitzaren aurkezpena, nork daki zenbat elkarrizketan,
hilabetetan barrena. Testigantza hau da noski orain, gehien balio duena, hizkuntza baita herriak daukan, ondarerik handiena. Ez dugu jakin izan ze euskalki mota daukagun. Bueno, nik uste saiakera handi bat egin zula bere garaian Orratzekalean daukagun Xabilasak. Eskarrak eman dizkio berari, batez ere, bueno, Urretxu Zumarragan orain dela urte batzuk Zintzomintzokren beka bati esker sekulako lan egin zulako berak eta hor ikusi genulako hemen baditugula joera desberdinak, ezta? Beti esan zaigu goiarritarrak ote garen, Urola Baiararekin ere eukidegu olako joera bat. Baina azken finean, pixkat denetik nahastuta omen daukagu. Eta ero ikusi ez dute hor jatorria azpeitiar batzuk ere azaldu diela, eta hor nahastu xamarri daukagu dena, ezta? Dena den horri da daukagun aberastasuna. Segurazki gaur egungo gazteok, eskolan eta euskara batu hori ikasten dugu, eta maila oso formalean hori itzeiteko aukera izaten dugu, baina gero ia da lagun artea pasatzen garen eta guk ez dakagula zuedak asuten aberastasun hori eta bizitasun hori, ezta? Guk hori falta dugu. Eta nik uste olako lanei esker, ba, bideo hauek ikusita eta entzunda, beharko genukela jaso, dazkazuten termino horiek, erabiltzitu zuen esaera horiek, izkera horiek. Santiago Gamendia emin zenean etorri da. Azun burri. Isabel Izagirre, Pablo Izagirre, Lucía Lagasa, Pablo Izagirre, Lucía Lagasa, Juanito Mendiarase, Margarit Lazaola, Jesús Azalegui, Miren Sasieta, Ramón de Rebaso, Bautista Alberti, Miguel Agatide, Amari Valenciaga, Auxilio Margarita, Julio Lizbukurta, Manuel Etxezarreta,
Bueno, te gusta mucho, chalo, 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 chal